contrarreloj, Joane Sobradiva y el Igor Castaró, junto al presidente, al director general de la red, Julián Arruabarrena. Fuerte aplauso para los campeones. Munduko bi txapeldunak, lehenxeago aipatu ditugunak, Joane Somarriba eta Igor Astarloa. Badoaz kantxaren erdira, Julián Arruabarrena enpresen ligaren zuzendari nagusia atzetik dutela. Pipine eta Nagoreri bosteko eman. En estos momentos, Julián Arruabarrena hace entrega de un pequeño obsequio a los campeones. Eta oroigarri bana emango die Julián Arruabarrenak bi txapeldunei. Eta bi pilotariek sinatutako pilota bana ere bai. El juez principal hace el lanzamiento de la chapa en esta ocasión, en esta final, va a ser Joane Sobradiva. Joane izango da txapa gora botako duena. Txapa airean gorri. Pipine gaterako du lehenbiziko sakea. Y acto seguido, Igor Castarlo. Eta ohorezko sakea Igorrek. Eman dio galanta. Hobeko txirrindularatzen zeitzea. Frontenisean aritu berria da. Elorrian izan zen jaialdi batean. Eta gaur berak egin du eskuz ohorezko sakea. Azterado partidoa, exacto ikuskizunarekin eta gero arte. Que el espectáculo que ambos protagonistas nos ofrezcan dentro de breves momentos sea del agrado de todos. Muy buenas tardes, hasta luego. Badoaz, Joane eta Igor. Eta kantxan geratuko diren bakarrak protagonistak. Jone, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ze detalle politia, antolatzaileena, uztarri berean jartzea txirrindularitza eta pilota. Bai, ez da ilusio handia nirentzat, eta, bueno, gaur Igorretan oso gustora etorri gara, eta, bueno, orain partidua ikusten, eta partidu oso garrantzitsua. Pilota zale daltzea? Ba, urtxe bai. Eta baldaukazu favoritoren gaurko finalerako edo nork ikusi du txapa bota duzunean, da gorri atera denean, pegiratu egin dizu Titini, antzeman egin dizugu? Bai, nirentzat, uste dut, nire favorito izango da Titin, baina, bueno, suerte handia bientzat, eta, bueno, ikusiko dugu partido nik uste dut oso polita. Eskerrik asko, Jone, segi ondo. Joaneren hitzak entzun ditugu. Titini eman dio sakea. Zer dion Igorrek ere barkatu Xabier. Egon da Igor? Pare bat hitz Igorrekin. Igor, galdetzen nion Joaneri ze tipotako pilotazalea den, zu pilotazalea altzera? Ba, txiketan mebiltzakoa naz, baina, bueno, oin ba aspalditxeke kanpoan nago, eta, bueno, ezin dezakete askotan segitu partidu asko, baina, bueno, gaur hemen gade, final bat ikusten, eta espedut, ba, bueno, espetakulo politxa esatia. Sakea ez da bapo izan, Naz oso frontoian ez asko biltzen, eta, bueno, egia esan da, bueno, eta nire kanpoa, baina, bueno, aleginak egin ditugu. Eskerrik asko, segi ondo. Venga, zeuei, Ermuarra, Irribarratxu. Izerdi arrastoren bat bada, lurrean. Arratsaldeko 6 eta 13 minutu dira. Eta ia dena prest Dena prest, final handia. Aurtengo azken final handia. Astera doa. Elkarri bostekoa eman diote. Titinen sakea. Eta dirua doblean. Berrogeita marreuni. Gaiztoa.
eraman Nagorek. Titinen gantxoa. Titinen bolea. Eta hori eramaterik ez du izan Jorge. Eta, azte, amorrazioa, Triziotarraena, lehen da biziko tanto egin duenean. 22 egin izan balu bezala. Ondo azte asko baliodik. Da berea bakarrik ez, pelota zaleke bai, Ikusten dek herrio xarrak askoz gehiago daula. Budi atetzi gaina eta marmarrik eragarri den frontoian. Partiu zeharra izango gotxa, baina irabazte bau eta bukaeran ez giro izango. Hoi kantxateatzeko lotxaz ez ditu gongo. Narri bilik. Titinen bigarren sakea. Gora. Sakatzaile asko zobea da Jorge Nagore, horretaz zalantza izpirik ez dago. Baina Titini sakea eramatea ez da nahikoa. Aldela kentzen ere saiatu beharra dauka Jorgek eta gero arrisku hori. Oraingoan gehiegi errotu du. Laburra, gurutzatua, Jaso Nagorek. Imatera joan da Titin, ez du behar bezala jo, Nagoreren ere ez da oso santua izan, zabaletik Titinek moztu. Berriz ere, airez Titin. Ireki, ongi Nagorek. Barruan da. Pixka bat galera zidio Titinek. Deja da arroa gaitxarra. Antxoa. Oso ondo Nagore. Txokoan deja da. Nik lehenbizikoan izan dela esango nuke ba. Tanto nekagarria nola nahi ere, zabalean erki. Oso ongi bukatu du Jorge Nagorek. Ikaragarria izan da tanto hau. Nekagarria oso. Eta hor dudako jokaldi bat izan da, erabakitzea etzen erresa, ezker paretatik irten arte zain egon beharra izan du Titinek. Eta haus izan dek, hemen bildu duen. Ikustagun. Bere gorputzak ez digu uzten behar bezala ikusten. Eta beste pelota hon bat aukerakoat izan dik, Jorge Nagorek jotzen galarazi duna. Titinek, pasatzeko garaien. Hauxe izan da, bai. Haudek, hemen, bigarren eta bigarrenean izan da. Bigarren boten izan da, garbi. Bigarrenean izan da, errepikapen honetan, garbi ikusten da, bigarrenean izan dela. Eta seguru asko epaileari ere hori gertatuko zitzaion bere gorputzak ez zion utziko behar bezala ikusten. Jorge Nagore. Partida pixka bat eteteko intentziotan, baina atxeden aldirik eskatu gabe. Hor duzu berriz ere Pedro Miguel Etxenike fisikaria. Nagoreren sakea, lehenbizikoa. Ez du bat ere gurutzatu. Boleaz Titin, bihurritu nahirik. Ederki irekitakoa eta tanto. Oso ongi irekia, Eta hasiera polita mantzen partidu, bizi, oso bizia. Muitue. Eta ikusten de Jorge konfiantza hundikin daula, Aurten, guainen nola gurutzatu, angulo nola bidaitu, aurrego tantoa berea eroidan, tanto nola bukatu duen dejada, zabalen, hau nola irikiun pelotoi, Aurten ondo jokatu bakarrik ez dikin, ondo muiture bai pelota, bukature hobeto, euntxarrik ez dik izan. Dudik etzeo bi hobena jokatzen nahi dela finala.
enpresak batit bat da pelota zaleke alde hortatik suerte izan die. Partidu gobena, alkarren kontra jokatu zan izan nuen, eta goen finalen atzea berriz behar. Hau bai gurutzatu du Nagorek, eraman Titinek, ongi. Botez behartzen saiatuko da orain Nagore. Aires Titin. Ongi. Txoko bandeja da. Arrapatu eta beste horremeste Titinek Ormabikoa. Iritsi eta bildu etzen ba erresa, iristea zerbait eta jasotzea ere bai, baina gainera gurutzatu. Bai. Oso zaile, oaingo gabe, tanto oso bizi, dejada gaizto harrapatuik. Jorge ondo iritsita bipa eta gotazio, baina matez zail izango hori iristeko, eta gainera muturren aurren gurutzatu izio. Nagoreren dejada ez zuen espero Titinek. Eraman, lehenbizikoan eraman du. Deja da, gero hemen iritsi eta gainera gurutzatu. Eta Nagore berriz Zabalerantza zetorren. Zerbait egitekotan, eraman edo Zabalean deja da egingo zuelakoan. Baina guk espero baino errazago iritsi da Titin. Hiru eta bi. Titinen aukera. Txokora naita. Txokora eta pasatu. Berriz ikusiko dugu. Gaur Aires Titin dezente gehiago sartzen, Aire Eibarren baino Eibarren alden. Eta hoi bemeritue baina Jorge ez diolako kentzen asmoatu. Eta Titin asko sartzen bai Aires, zaile izango partidu hau zehatzea. Bolea Biurria. Berriz ere Aires. Ederki. Oso ederki. Orain besoak akotu eta markatzera joan da. Txapagainaren bila. Hasiera onna eman dio Titinek. Jorgek ez txarra, baina eta dagoeneko hasi dira oeka Errioxarrak. Titinek Errioxa aldetik, nagusiki behintzat Errioxa aldetik ekarritako zaleak, ia mila. Bi botileroak hortxe, serio. Candido Elizaldek bi partidatan utxo egin du, aurtengo ligaskako bi partidatan ebakuntza txiki bat hartzeko, baina finalerako berriz ere hemen da. Ongi osatuta. Titinen azken sake hau luzegia. Egin apustu Jaun Andreok, gaur 600 euroko zakutxoa daukagu prest. Eta apustuak aipatuta, Xavier, hemen 40.000 dago dirua, azpitik, beraz dirua nabarmen xamar, Titinen alde markagailua bezala, 5 eta 2. Sakea eraman du Nagorek, baina ezin izan dio pilotarik kendu eta Treziotarrak gantxoa ederki gurutzatu du.
64 pilotaka da besterik ez. Eta partida orain arte Titini komeni zaio bezalakoa. Bai, beterreno eramaten aidek. Eta gero airez asmoatzen da ondo, markatzen da ondo, bukatzen aidek, baina oso gutxi behartzen aidek, da gore. Batiba sake bueltan da etziok entzen, hauko zulotik. Eta gero frontoia azkarragoak eta lehen jokin etxan izan dira eta frontoia berez asko zobea de Titinentzat. Bildu Nagorek, txokora Titinek, ongi Nagore, hori ez da iritsi. Jauzi eginda, goido jo du Titinek, 3 eta 6. Sakea berreskuratu du Irurtzungo pilotariak. Hor beti gora oso ondo. Cambio de Elizalde, lehentxeago ikusi dugu Agustin Ibañez. Hau izan da orain arteko sakerik gaiztoena eta tanto. Indar horrekin horrela gurutzatu ezkero, berriz ere izango ditu komeriak Titinek. Eta gaurko partiduan gustatzen litzaidan gauza bakarra, txistu jotzen diotela Nagoreri sakea egitera doanean. Ez dakit beste kirol batzuetako ohitura izan daitezke, baina hori pilotalekuan ez da oso ohikoa. Sekula ikusi gabea ez, baina ohikoa ere ez, suertez. Gaiztoa zen oso, baina ederki eraman du Titinek. Luze jokatu Nagorek, eraman Titinek, Nagoreren aukera. Ezkerzearra oso, zoragarria. Eskuin arrastoa nola bilatu duen. Beldurri gabe. Bai, arriskatzen edo ikusten dik Titinek kontra beak arriskatu behar aukela eta arriskatu nehen biharren pelota dik, hola iteula, Zabaleko arrastoa bilatu ziteula. Antxarrin ezkerrez jarri eta dotorez atu dik, markatu du gobeto. Gobeto ez dago markatzerik. 10 zentimetro, falta zitzaizkion pilota horri. Eskuineko arrastorako. Ondo ikusten dik Jorgere, okilduta behintzat ez ikusten. Titinek. Luzegi. Titinek ikusi du pilota hori lauterditik pasatu egingo zela. Irudipenak ez dio hutsegin. Zazpi eta 5. Eraman Nagorek, bolea Titinek, txostaren bila. Eraman nolabait, Nagorek txoko handeja da, ederra, oso ederra.
ederki Jorge Nagore. Eta goxan partia polita ikusten nahi gaituk, Bai, oso bizi eta polita eta azkarra, Titine beak aukerako pelota honen errez bukatzen dik, eta gaur Nagorea aidek artista bezala jokatzen. Aukera duren arriskatuz eta gauza gondo atatzen nahi zaizkio. Azita, Jorge ikuste eta azita eta lotxagabe eta ondo jokatzen. Lehen esan du aire ez diola kentzen baina sake bakoitze sake haugenen kontraioa beterreno amaten dik. Eta Titinek besake haunen bai kentzea zaile dek eta airen bile juten dek eta urduan Titin eraban agusitzen dek eta guain sake haugenen berriz Jorge Nagore. Baina bike oso ondo jokatzen. Eraman Titinek, Nagore botez asko behartu du, baina Titinek eutxi. Ezkerrez, hau, etzen oso santu jotako ere izango. Erki bildu treziotarrak, luze Nagorek, hori ere ez da ez otezen pasatuko. Besokakoan Nagorek, orain ongi bildu Titinek ezin Eraman. Zazpina. Partida berdintzea lortu du azkenean Titinek ez Nagorek. Bana eta bina joan ondoren aurretik izan da Titin alde politarekin ere bai, 6 eta 2 lautantoz aurretik eta berriz ere lortu du adostea. Horregatik kejatzen. Bai, horregatik kejatzen zen. Jorge Nagorek hor zabaleko pilota horiek biltzerakoan behetik bildu behar izaten dituenean askotan egiten du hori, baina sekula ez diote faltatzat eman eta hemendik aurrera ere nekez emango diote. Ez, baina Titinen beak boleak horren antzeko dituk, Titinen boleak ere antzekoak izaten dira eta haiek gainera erasoko jokaldiak. Eta txikiak entzen hasi zirenean lehen da bizikendu zutena erasoko bolea izan zen. Honestu asmatu. Gireki. Nagorek zabalean deja da ez da inongi egina, orain komeriak, Eraman, Titinen aukera. Zabalean Nagorek, baina kanpoan izan da. Arrastoaren gainean. Baina Nagoreren jokatzeko era oso ausarta eta gustagarria ere bai. Lehen da biziko utxartea eskatu dute. Titinen botileroak eskatua, guk ere aprobetxatu egingo dugu, iragarkietaragoaz, tartetxo labur bat, minutu bat eskaz. Titin tanto batez aurretik, atera du. Nagorek Eraman. Kampoan. Bexamarrean hartu du pilota Titinek. Eta hau ere justu izango zen. Baina kanpoan izan da, 8. Arrastoa jodu, Xavier, garbi, pare-parean genuen. Ikustegun errepikaturik. Eta arrastoan izan da, bai. Eta partidua hasi baino lehen esan dizuegu dirua doblean zegoela
Gorri, hau da dirua 50 euro, 100 eurori zegoela Titinen alde, eta markagailuan 8 eta dirua parean dago, hori bai, Gorri joera handiagoa du, baina dirua parean, eta partiduan tantoak bizi eta jokatu ahala, nola aldatzen diren apostuzalen iritziak. Jorge Nagore ongi jokatzen ari da, ausart. Eta nik uste partida ederra ikusi izango dugula. Alaxe ikusten ari gara orain arte, eta Jorge Nagore bigarren aldiz aurretik oraintxe jarri da. Bat eta huts lehen da bizi, gero Banna eta Bina 6 eta 2 atzetik ere joan da, 7, 8 eta orain 9 eta 8 Irurtzungo pilotaria aurretik. Sakez bi egin ditu Jorgek, bat Titinek. Gaizto hau ere Neaso treziotarrak. Bildu besokakoan Aire zerki. Ze ondo jokatzen nahi da Jorge. Oso ondo Jorge. Lotxagabe, ausar, aukera duen bakuitzen arriskatuz, muitxu aziz kontrarioa. Ez usten harrapatuz. Titine behak etzin, pentsauko hola jokago zinek. Eta gauza girten ere ongi. Dena, hor Zabalen, hor lehen sotamano deja da galdu nue, Zabale juntzaiunek kenduzkio, dena ateatzen nahi zaio. Dena irtetzen nahi zaio. Inspira duta. Eta partidu gaizki jartzen, nahi zaio oso Titinei, 10 eta 8. Favorito etzena aurretik. Dirua urdin. Eta lehen da biziko aldiz, dirua urdin. Gauzak aldatu egin dira hemen. Irutik doidoi pasatu da, haze sakea eraman duen Titine. Nagore. Txokoan beste dejada bat, jaso Titinek. Gantxoa erdira, eraman Titinek. Botez orain Nagore. Motore irikizu baina. Zoragarri. Tanto ederra doa. Nagore. Ormabikoa. Eta matematikoa. Eta harrigarria da Jorge Nagore gaur erasoan erakusten ari den jokoa. Harritzekoa. Harrigarri jokatzen bai. Eta dejadarekin ere. Nasten. Behin eta berriz ez usten, harrapatzen du. Sekula ondo egin ez duena. Baina aurten asko hobeto indik, eta pelota muitu baino hobeto indik, eta aurten indi txapelketa oso ona, eta gainea nik uste bejoku asko mejoatu horrea dixe, beti izaten itxeken. Dena ia ondo itezin, pelota luze bilita tanto agindu, eta baten hartu da zein etzekian, da tanto egitzen bukatzen, da aurten asko hobeto zein baino gaur bezin ondo ez, Gaur askoz ere inspiratuago dena irteten ari zaio, eta dejadarekin behin eta berriz ez ustean harrapatzen du. Eta azkenengo Ormabiko hau zoragarria izan da. Lan erdietan 3 tantoz aurretik Nagore. Eta azken 4 tantoak berak egin ditu, azken 5 ere bai. Oso ongi jokatzen Jorge. Eta ezinen dabilena Titin. Zerrote dio Antxon Maize, Antxon, ze partido politia ikusten ari garen arratsaldeon? Arratsaldeon, bai, partidu oso polita, batez ere Jorge Nagore perfecto aida jokatzen, eta bai, jendia oso gustura dago eta partidu ona. Ez zuen Titinik asko esperoko dejada hauek eta holako joko bizia egitea Irurtzungoak. Bai, nahiko arrieskatzen ari da gaina Jorge, eta ondo ateatzen ari da, partidu ondi bat jokatzen ari da ondik gabe. Eskerrik asko. Zuri. Bi txapel baditu Jorge, 3. izango luke gaurko hau, Titinek berriz, txapelik ez du. Lauterdian, lehenbizikoa izango luke. Oraingoz aurretik, 4 tantoz aurretik Jorge. Ongi moztu. Aurrera egin du Titinek, baina gero
botelasterrean sartu behar, txokora Nagorek. Oso utzi Titinek. Nagoreren gantxoa horria nekatuta oso, txapa bera joan zaio, 9 eta 12. Erritmoa itogarria erabat. Eta orain, etenaldia eskatu duena, Jorge Nagore, lehenbizikoa. Hemen lekuz kanpo pixka, da zer, harrapetuik jarri bare, baino, alare, tanto ontane, ze pelota garrapetu itxun, eta... Ez da izki sartu, eta Titin horre lekuz kanpo harrapatuta zuen, baina... dena irteterik ez baitago. Eta Lautza hori horako bizitasunekin jokatu dago partidu oso gutxi zetitut. Eta horre oso partidu bizi jokatzen gaitu. Eta gainera bukautako jokaldik, ondo bukautako tantok asko. Bizit azkar jokatzekenen ondo jokatzeko eta gautu ondo atetzea ez gerreza izaten mele gaur. Ondo bukautako tantok asko, pentsatzak amaitza izkiek horrek. Titinek 6 ditu eginak, sakez bat, dejaraz bat, beste laurak airez. Eta Nagorek berriz 11 ditu eginak, baina sakez 2. Eta gainerakoak, bi paretaz bat, aparta, dejadaz 4, airez 2, txapa gainean moztuta bat, luze jota beste bat. Eta galdutako 3 bakarra. Eta galdutakoak 3 esterik ez. Titinek bat, Nagorek 3. Partida oso bizia eta polita doa. Bizitasun honetan, erritmo honetan jokatuta ez da erresa hain gutxi galtzea. Baina egindakoak askoz gehiago doaz galdutakoak baina. Eta Xavier, nahi nuen Ladi Zalatzaren gana nio heldu, baina ez da posible, jakina jende asko dagoelako eta benetan lan zaila delako, baina urrutitik ze tankera eta urdin bezala zaten du. Eta Ladiz Galartzak ere badaki zerbait, kontu hontaz. 3 tantoz aurretik oraingoz. Nagore sakea Titinentzat. Aurrez 5 tanto egin ditu jarraian Jorge Nagorek. 8 eta 7 galtzen ziona. 12 eta 8 aurretik jarri da. Titin ere sakea berak duenean oso arriskutsua da. Tanto hilarak egiten trebea. Ikusi egin behar gaiden. Osongi gurutzatua, eraman Nagorek. Biak ahirez jokatzen, botelasterrean Nagore. Gaizki Titin, txokora ederki zoragarri. Aurrez biak ere presak kantxean aritu dira. Baina azkenengo ezkerka da hau ederra izan da. Eta Jorge Nagore lehendabiziko zatian esan dugu. Titinek partida berak nahi zuen lekura eramatea lortu duela, baina orain gauzak alderantziz gertatzen ari dira, eta ez Nagorek behin eta berriz botez jokarazi diolako, eta ez Nagore bera ere erasoan oso inspiratuta ari delako. Harrigarri jokatzen ari dek, harrigarri. Artista bezala, artista hundioa bezala. Oso gurutzatua eta tanto 14 eta 9 aldea gero eta handiagoa da. Orain arteko alderik handiena, aurrez 4 tanturena izan du Titinek, orain 5 Nagorek, baina orain partida askoz aurreratuago dago. Jorge, la pared lo tiene.
jaustu Jaun Andreok. Nagore aurretik doa, baina hau ez da amaitu, ez da gutxiagorik ere. Sakea oso luzea, pasa. Pilotakadak 161. Ez ditu gehitxo, beste honetan gehiago joizkie, baina kontun hartu horrik partidu tanto azkarrak eta bizi jokatzen nahiela eta errematen hausar daitzela, Nagore behare bai. Ibarren da denbo gehiago ematen dik eta urduan tanto luzeo peloteatu ditu. Tantoak laburrezko atzela, batak edo besteak huts asko egin duelako, asmatzen ari direlako baizik, eta gehien asmatzen ari dena Jorge Nagore. Sake gaiztoa zen oso, nola eraman duen Titinek, luze jarri gainera. Nagore! Airearen bila Titin, baina urrutitik sartu behar. Goleaz Nagore. Ormabikoa, txapagainekoa, oso ongi. Ireki Nagorek, eta Titinek azte aukera galdu duen. Tantoa, orain ere oso bizi jokatua izan da, eta hau aukera oso ona zuen, edo zertarako. Pilota gurutzatu izan balu, tanto antxe zeukan. Ja, Jorge Nagore, salduta zegoelako, baina ez du asmatu, eta beretan gauzak oso zail jartzen ari zaizkio Titini. Eta kontutan izan, gogoratu Jaun Andreok 6-2 aurretik izan dela. Geroztik 3 besterik ez egindakoak, Nagorek berriz 13. 13 eta 3ko partziala. Berriz ere etenaldia. Titinen anaiak galdatua. 8-0-6, 41-11, 19 deitu edo bidali mezua 7-5-0 Gaur 600 euro irabazteko aukera. Eta orain dirua doblea, baina beste galdera. Nola aldatzen diren gauzak? Ez dago sinisture egiterik eta lehen Errioxarrak izan baldin badira zalatarik handiena atera dutenak. Orain ere ari dira animatu nahian, baina orain Naparrek egin dute gora eta Errioxarrak isilxeagoa antzematen dira eta dirua eta animoak uste dut bire bedetik goazela. Orain, esan bezala, dirua doblean dago Nagoreren alde. Tanturen aldea Nagoreren zat, sakea berak. Goio Hernando. Eta Joaquin Plaza, Titinen prestatzaileak. Ongi eramandu hori ere Titinek, etzen erraza. Ormabiko Nagorek, igerri egin dio Titinek, baina gainean. Dena ateatzen zaio, Ikaragarria, Artista beak ematen dik, Eta gaur ala duk. Gaur ala de, bai. Nik uste hori jaula konfiantza, fedeek. Nik pentsatzen momentu txarra pasa izkik, atzenek urte bete honetan, baino gehiago, oain dela, bai, oain dela urte bete, o gutxi, oain dela hile bete batzuk. Enpresak etzion errebono batu, eta momentu txarrak, eta momentu txarroi pasatak egon nik uste, bai, persona bezala, pelota bezala, inikiala dizu, ikia izela, ikara galdu itetuk, eta Jorge ikuste ikara galduta, fedeekin, konfiantza ikaragarrekin.
Binaka txapeldun izana da Errandonearekin, urte hartan 2 txapelketa izan ziren, baina irabazleak denak txapeldun. Buruz buru final aurrekoetara iritsia da. Eta lauterdian 3. txapela du helburu. Ezkerkada ederra txokora. Beste bat. Titinek ezin, 17 eta 9. Eta gero, eta buru makurrago dago triziotara. Duela 6 urte izan zuen, beste etenaldi bat eskatu du Titinen botilleroak. Duela 6 urte izan zuen, lauterdiko txapela irabazteko. Lehen aukera. Titinek, eta garaipena eskuan izan zuen gainera. 21 eta 17 uste joan zela aurretik. Erretegi bigarrenaren kontra, eta azken txampa ikaragarri batean. Ehatxundarrak irabazi zuen. 6 urteren buruan, berriz ere, finala, leku berean. Titinentzat bat ere txarra ezten pilotalekuan. Hemen irabazia ditu Binakako 2 txapel. Eta hemen partida on asko jokatu du bere jokoarentzat. Ez da bat ere txarra pilotaleku hau gaina. Orain arteko kolperik handienetako hemen txartu zuen eta hau elitzateke txikiagoa izango. Hamarka hontan izan da aurrela gobena izan dut dipare, batekoz beste, eta pelota zale asko zerek, ez da Rioxarra bakarrik, alde guztitako bez egitzainek, pozik hartuko zuena Titinek irabazitea mereziulako, eta pelotari handi batek buruko txapelik izpali mauz, zehoze falta zaiulako. Eta dudik etzeok, poz hartuko dula, baita Jorge Nagorek irabazte bali maue, urte txar bat eta momentu txarra pasaitulako eta mereziulako behake. Eta Titin etxita. Be honetia teata, gaizki, pelota boteare bazek ioztio laiten, aide ezin bilatuz, belekuik kantxean ezin bilatuz, pelota ona galduz. Horren matea jundet. Laro gehi milari, entzun behar genuenik ere. Jorge Nagoreren sakea. Eraman Titinek. Bizi. Baina berriz ere huts pilota urruti xamartzen, pisu handia zekarren gainera. Baina hala igual, alaren Titinentzat pelotoik bazeki Titinek 10 behatzitan kontra egin zaila jartzen hortik. Berriz ikusiko dugu. Huts ikeragarri hendik. Lauan zituen oinak eta handik ezkutatzea kasik ezinezkoa da, baina horrela gutxi egiten ditu. Baina dagoeneko amurreman da dago Titin. Augustoren bolea, ongi atera du Nagorek, moztu Titinek. Nagoreren aukera, ez du hor behar bezala aprobetxatu, gurutzatu, Titin, gaizki horrere. Zabalera Nagorek. Gantxoa, urrutitik. Eta Nagoreri txapara joan zaio, ikusi alduztik ejadak esegin, efektokin. Bestaldeko efektoarekin, kontrako efektoarekin, konfiantzaren lanak direuek.
10-19, baina tanto honetan ere ez gustora ditu delako eta ongi jokatu duelako. Nagorek eskatutako utxartea orain. 10-19, Jaun Andreok, favorito garbixamarra zen Titin. Astelena jokatutako partida denok dugu gogoan eta oso estu hartu zuen Jorge Nagorek, baina askok esaten zuten eta guk geuk ere esan izan dugu, hain ongi jokatuta irabazi ezpazuen. Ez da erresa izango, baina orduan baino gehiago jokatzen ari da gaur Jorge Nagore. Nik Jorge Nagore hain haundirik ez dut ikusi. Batik pasa arriskatzen azita konfiantzakin da bukatzen, artista bezala jokatzen aidek. Eta pelotariateko partidu final bezpeate ditu, ametsetan ditu partidu ditako ateatzen ari zaio. Bera borobila, ametsetan da ditu pa, horre biltzen bueltaka. Eta urdun gautxarrak epetxatzen ditu honak bai, da ametsetan ditu partidu ditako ateatzen ari zaio. Ikeragarri, bain bukatu inbarra zegoek, Errematatu egin behar. Pelotariat erituta honen arriskutsuek. Eta Titin erituta zeok eta etxita ez, Oskaltzea jungoek. Albaldin hori Oska egingo du bai. Etxitzeko asko falta ez zuela ere. Ikusi dugu zenbait honetan. Galdu eta amorraziozko keinurik ere egiten ez zuela. Baina nolabait egin du 10. hau eta orain sakea berak duela, saiatu egin behar. Lauan pumpa, atera utriziotarrak ongi gurutzatua, Jaso Nagorek. Titinek gurutzatu eta tanto, etzen batera erresa, barrura egin diolako. Egoera hortan horrela gurutzatzea, etzen batera erresa. Eta ez dut pentsatu ere egin nahi, Triziokoak 3 lautantu lortzen baditu errezkan, ze gerta daiteken hemen. 3 lau bidezarrezuke pasako. Ez baina ikusi duzu, tantu bat egiterako, hasi dira Errioxarrak, bero egin da. Izan du hor Nagorek. Sakeak 11, erreterak 19. Eraman Nagorek, Titinen aukera. Jaso Jorgek, dena alde du, txokora. Hori ez du eraman, hori bakarrik falta zuen. Lasterkaldi latza egin du hor. Irurtzungo pilotariak. Gantxoa ere matea etzen gutxi. Eta gero altxa. Eta pilota horri segitu. Eta jo. Eta hori ez da ondo. Orain Nagoreri txistuk ari dira. Jorge Nagorek ez du utxarterik eskatu, baina errebote ingurura etorri da eta auspoari buelta eman nahian eta Titinen jarraitzaileak txistuka eta protestan. Triziotarraren sakea. Basa. Sakez bakarra egin dut Titinek. Nagorek 3. Presari gabe.
Ireki. Luzegi. Gehiegi arrotu du, beti gorantxean jo du eta Titinek pasatzen utzi dio, bigarren aldiz. Aurretik antzeko beste pilota bat izan da. Jorge Nagore bere botilleroaren gana ator, baina ez da eseriko. Luzegia. Emeretzi eta bederatzi aurretik izan dugu Jorge Nagore, horixe izan da alderik handiena, 10 tantorena. Orain 4 tanto jarraian Titinek. Xabier, eta apenas ez dituzue pilotak eta aipatu eta hori seinalona da, ezta? Material alegia. Jorge Nagorena bote gehiokoa, salida gehiokoa, hau Titini hau frontiset eta gutxo bateatzea. Hanik etzegit hau biharrena daun, biharren pelota behak ateuna, hau eta Titinen eta frontisetik entzen zailagoa baita. Gaur min gehi egiten dik. Gainean, Titinek luze txokoan, eraman Nagorek, Titinen aukera, Ireki, harrapatu Nagorek eta moztu. Titin aurrera egin du, gaiztoa jarri berak ere eta tanto. Partidak amaitu egin behar direla esan dugu. Eta Jorge Nagoreren botilleroak orain beste etenaldi bat eskatu du. Eta dena alde izan du Jorge Nagorek. 19 eta 9 jotako aria bezala zegoen Titin. Ez zuen ematen, erreakzionatzeko modurik izan behar zuenik. Baina sakea hartu du eta berriz ere aukerak. Gero pelota hauen ikuste berria teula, nik uste askoze behantzat, frontiseti inguru onartzeik askoze pelota eta honekin askoz hobeto zabilek. Nahi dutz izatak, Eta guain sake aprobetxatu, ondo markatzen da ondo muitzen nahi de Titin. Eta arrisku ez beti Titinekin. Gauze gatea ezkeo, arrisku zu, Tanto hilarak egiteko gaitasun handia dauka Titinek eta hor, alako aldearekin joan da gero aurkaria gainera atorrela ikusi ezkero, berriz ere urduritasuna eta eskuasunak. Eta zaten zion Agustinek anaiari Titini, moituzak, hau irabazta bazeok. Ez diatuzte hau etxita daudenik, ez zaida iruditzen. Carmelo Barrio parlamentaria hor da. Anabel Arraiza gure lankidea ere bai. Ez ziren elkarrekin etorriko, baina elkarren ondoan ziren. Amalau eta 19. Titinen sakea. Gaiztoa da, eraman Nagorek, nola gainera. Ireki, bolea Titinek. Ireki Nagorek, ederki. Oso ederki ireki du, 20 eta 14. Lasaitu ederra hartu izango du Jorge. Eta baita bere botilleroak ere. Berriz saskira doa Irurtzungo pilotaria. 2 pilota eskuan.
aukeratu du bat. Tantura du garaipena Jorge Nagorek. 2 tanto falta, 3. txapela irabazteko. 5. finala du. Lauterdian txapeli gehien irabazi duena Julian Retegi, finali gehien jokatu duena Patxi Eugi. Irabazitakoak 3 Agoiztarrak. Eta 3. bila Nagore. Errestua oso ona izan da. Titin ez du behar bezala jo. Nagore txokotik txokora luzegi. 3. Lauterditik pasatu duen 3. pilota. Amabost eta 20. Berriz ere tantu hiladaren bat egin beharko luke Titinek. Orain arte 5 tantoko 2 takada egin ditu. Ez 5 tantokoa bakarra. Bina zioa zela gero 6 eta 2 joan da. Gero 19 eta 9tik 14 eta 19ra. Ea zer gertatzen den orain. Eraman Nagorek, Titinen aukera. Erki txokora, ireki Titinek. Jorge Nagore, botez orain. Berandu egin du atzera Titinek. Jorgeren aukera ona. Beste bat. Titinek deja da Nagore, txokoan luze, jaso, eta txapara joan zaio Titini. Tanto nasia izan da hau ere oso. Titin horribili da pare bat aldiz saldu eta pilotaren bila joan, eta nahi bezala irten etzaiolako eta aukerak ere izan ditu, baina azkenean 21. Jorge Nagorerentzat. 21 eta 15, etenaldia eskatu du Candido Elizaldek. Jorge Nagoreren botileroak, tantu bat besterik ez Nagorerentzat 22. Eta tanto honek edena esan nahi dik, Jorge Nagore ze pelota eraman duen, salto indakeo eta Titine berriz ia indakoa hor txapan ondon galdu. Ezker Orman jauzi eginda eraman duen hori sekulakoa izan da. Eta pilotazaleak ahoz zabalik batzuk Gozari eutsi ezin da asko, triste beste asko. Azken tantoa falta, sakez 3 egin ditu Nagorek, ez da izan partida sakez hautsi duelako. Baina ikaragarri jokatzen ari da Nagore. Asko. Eta etenaldi honetan Lekuñe aldera agur bat igorri nahi dut. Lehengoan Zubirin sekulako buruko hartu zuen If Salaberri Xalak. Martinez de Irujoren pilotakada bortitz batek buruan jo zuen belarri atzean. Zerraldo erori zen If, zorionez gaua ingresatuta pasatu behar izan zuen ospitalean, baina zorionez ez erreztu, etxean izango da errekuperatzen, badakit partidari begira izango dela, eta Xala, agur bero bat eta eutsi goiari, altxaburua.
aukera. Sakea berak, tanto bakarra falta txapeldun izateko. Presarik gabe, konzentratuta, partidan erabat sartua. Eraman Titinek. Nagore. Titinek ongi itxoen dio eta eraman. Bote eskaxamarra. Eta Titinek txapapera. Jorge Nagore txapeldun. Titin hirugarrena txapeldun orde. Eta Joxan, astelenan esan genian asko jokatu zuela Jorgek, gaur gehiago jokatu. Gaur, Jorge, zorionak. Buen partido, además de ganar, buen partido. Sí, la verdad que me he quedado muy contento, yo creo que es un partido muy completo y al final creo que me merecí la victoria. Desde el principio, desde el primer pelotazo te hemos visto que podías ganar esta final. Sí, venía muy mentalizado, que era un frontón muy difícil de jugar y eso me ha hecho hacer un buen partido. Si te dicen hace 8 meses que ibas a ganar la chapela, pues la verdad que no me lo habría creído porque he pasado un año bastante mal, pero yo confiaba en mi posibilidad y así ha sido. Tercer campeonato en el 4,5. La verdad que muy contento y para que sea la gente que Nagore todavía juega pelota. Y que juega mucho. No mucho, que juega pelota. Nada, felicidades. Pues dedico esto a mi primo Juan Carlos y a todo el mundo que me apoya en momentos difíciles. ¿Esto sirve para que Yo creo que todos los días no se ganan finales. Yo creo que he hecho un gran partido y soy un prota de mucha categoría. Gustora zegoen, benetan gustora dago Jorge Nagore ez da harritzekoa. Partidu handia egin du, duela 8 hilabete nahiko arazo izan zuen kontratuarekin, baina azkenean lana egin ezkero saria jaso egiten da. Jorge Nagore bere burua erreibindikatu beharrean, baina hitzekin baino hobeto erreibindikatzen da jokoarekin eta jokoa erakutsi du. Eta Joxan, pasa dituen estutasunen ondoren dudarik ez, askoz ere gusto hobe hartuko diola txapeloni. Dudik etzeo gaina lehen esan detena, egoera zailetan itiaiz persona bezala eta fuerte goitiaiz da buruze fuerte, eta ikusi zaildu eta txapelketontan ikusiek, gaur lotxagabe jokatu dik, denatea zaioke, ia partidu borobile indikia esateko asko guzatu Jorge Nagore. Eta lehen botea jokatzen, sakatzailea eta botea jokatzen pelotari bat duen, baina gaur erakutsi gainea pelota dotore muitula, eta tantoa dotore bukatula. Horretan mintzat asko ikasi duela, gehien bat horretan txe izan da aldaketa, tantoa bukatzen ikasi egin duela. Koldo Aldalur, aurrera. Eta ez da, honek meritu baduen, baina Kaldido Elizalde menda zioten Xabierrek eta Joxanek asko ikasi duela defentsan eta gauza askotan ikasi duela Jorgek gaur erakutsi du nolako pelotaria den. Bueno, aurten intentatu dugu denboarek gehiago izan dudu prebatzeko txapelketa da ikusi da, bai, ja motibatu eta jugadak egiten aurten asko saiatu da eta ondo atazazkio eta gero eman ikaragarri indio pelota eta pelota gola mateak fronto jontan ikaragarri biltzen da eta bueno, nik esperantza hundien hauken, edegatik hemen lehen hauko aurke bi aldiz ditinen hauka jokatu zunetan hemen gaizko oso gaizki hartu zuen Jorge ongundo irabazizion eta nik berriz gaur esperantza baina bakizu beti ditinek behen lekutik igual ateatzen zaitula baina gaur bezala pelota eman daula hemen luze garrizkeo titine ere ikusten zaio hemen dikan atzedi mine gutxi egiten dula eta hortik etorrian uste resultatu du. Gainera dejadatxoak ere bai pilota zabaldu, zuk zan da bezala eman, partido bete-bete egin du. Oso ondo, nik deizutena partidu handi egin du, eta oso guztua nik uste txapelketa irabazi dula merezimendu dutzikin, gaur ikusi da. Hola emate jola eta hola ibiltzen dela kantxan, eta gero esan dizutena azkereko urte honetan ikasi du pelota uzten da gehiago, da lehen abasko kostatzen zaio dantoa bukatzea, baina bukatzen hasi da, eta a ber, hola seitzen dugu pixkat. Zorionak zuri ere. Bale, eskerrik asko. Gustora dago Kandido Elizalde, baina badira triste asko daudenak ere, haze aurpegiak ikusten diren. Errioxaldetik etorritako jende multzo handi honek kolpe handi xamarra hartu du. Eta Titin falta zaigu.
Lehiaketaren irabazle emateko momentu hona den galdetzen didate izango ez da ba. Laudiora joan dira gaurko, ez 300-ak, 600-ak baizik. David Pellicero Arberasek asmatu egin du, Jorge Nagore izan baita irabazlea. David, zorionak, zuretzat gaurko hirusaria. Eta saribanaketari ekitera doaz, ea ondoren Titin arrabatzeko aukerarik izaten duen Koldo Aldalurrek. Estadistikak ere eskeniko izkizuegu gaurko emanaldiari amaiera eman aurretik. Bi pilotariak podiumean dira, baina gorenean gaur gehien jokatu duena. En representación de la ley, su director general, Julián Arrobarena, las azafatas harán entrega de 2 grados de flores Lehendabizi Lore Sortabana y al subcampeón. Julián Arrobarena hará entrega del trofeo al subcampeón. Txapeldun ordeari Julián Arrobarena jaunak emango dio bere saria. Ez dago gustora Triziotarra. Igor Astarloa emango dio trofeoa Jorge Nagoreri. Eta orain txapeldunari txapela falta zaio. Beste txapeldun batek emango dio. Joanek. Bai, Joanek, bai. Joanes Somarribak jarriko dio txapela Jorgeri. Batari sakea, besteari txapela. Jorge Nagorek gora igotzeko esan dio Bitini, hortxe dira biak. Bigarren aldiz txapeldun orde Titin, hirugarren aldiz txapeldun Jorge Nagore. Estadistikak sartu aurretik ea Titin elkarrizketatzeko modurik izaten dugun. Gogoratu jaun Andreok Gasteizko hogetan jokatu dela gaurko lauterdiko partida handi hau, aurtengo Euskal Herriko lauterdiko txapelketaren finala. Hementxe du bat Titin. Bueno, Titin. Eta txapeldun ordean Titin, aurrera Koldo. Habrá que reconocer que hoy Nagore ha sido superior. Sí, ha sido, él ha jugado mejor que yo, se ha llevado la victoria y no hay que darle más vueltas. Es que él realmente ha jugado muy bien, pero realmente muy bien. Sí, se ha juntado todo. Aquí en estas finales es la final es lo que pasa. Yo no he tenido en mi día los remates que he intentado, pues al principio saltando 6 o 7 me han salido bien, pero luego, pues bueno, él me ha cogido la delantera, me ha sabido jugar muy bien, le han salido las jugadas y bueno, ahí se me ha ido a 19 muy seguido, muchos tantos, yo no encontraba mi sitio y la verdad es que pues, bueno, él me ha sabido jugar y bueno, hay que felicitarle y no hay que darle más vueltas, ¿no? Además, le ha imprimido un gran ritmo al partido, algo bastante normal en ti, pero es que ha jugado bien. No, pues el ritmo ha sido lo acostumbrado, ¿no? Ya los dos sabíamos que iba a ser un partido de ritmo y bueno, él me ha sabido jugar mejor, me ha sabido pues bueno, buscar muy bien, sobre todo la derecha, le han salido pelotas muy ajustadas también, perfectas, y eso ha ido cogiendo moral y a mí se me ha ido viniendo pues bueno, un poquito abajo todo y bueno, aunque al final he pegado 4 o 5 tantos seguidos, pues bueno, la ventaja era muy grande y él me ha jugado más cómodo, ¿no? Perder siempre es duro, pero perder con esta afición riojana todavía es más duro. Sí, la verdad es que bueno, estoy dolido, estoy cabreado y bueno, desolado sobre todo por ellos, ¿no? Por esta afición, que la verdad es que al salir, pues bueno, ver el frontón así, con toda la gente se te ponen los pelos de punta y si verdaderamente lo siento es por mí sí, ¿no? Porque bueno, yo soy el que he trabajado, ¿no? Pero la verdad es que toda la gente, pues bueno, mi mujer, mis hijos, mi familia, toda la gente que ha estado apoyándome, mis preparadores, pues bueno, se merecían también
este trozo de campeonato, se la lleva Jorge y yo me llevo el subcampeonato y bueno, habrá que esperar a otro año o si no, pues mira, pues nos retiraremos sin ninguna txapela, ¿no? A seguir peleando. Vale, gracias. Buruz buruko txapeldun batek beste jantzi bat emango zion bai Titini. Koixanak esan du azken hamarkadako aurrelaririk onena Titini izan dela, eta nik uste dute asko etorriko garela bat horretan, baina buruz buruko txapel batek beste jantzi bat emango zion. Oraingoz behintzat bat ere gabe segitu beharko du. Eta estadistikak hauexek, Titinik egindakoak 9 izan ditu, sakez bat, dejadaz bat, airez 6, luze jota bat, galdutakoak 7, 3 erasoan beste 4 garbiak. Nagorek berriz, askoz gehiago egin eta bat gutxiago galdu, egindakoak 15, sakez ez da beste, sakatzaile handia da, baina 3 besterik ez, beste gauza batzuekin nagusitu da. Piparetaz bat, dejadaz 4, zeinek esan garai batean, airez 3, txapagainean moztuta bat, luze jota 3, galdutakoak berriz 6 izan ditu, 3 marrazatzetik joan zaizkionak, beste 3 erasoan galdu dituenak. 282 pilotaka da, partidaren iraupena 57 minutu, jokoarena 13 minutu, ez 13 minutu, eta 15 segundu. Eta Joxan, erritmo hondiko finala ikusi diagu, azkenean alde handi xamarra izan du, eta astelenako partidak azken arte izan ziren emozioa, hau lehen xago hausi du, baina nik uste tanto on asko ikusi dugula, eta batez ere Jorge Nagore ikaragarri bat ikusi dugu. Alaxe, lehen zan dit, ametsetan indako partidu bat, ametzitekena partidu bat, atea zaio Jorge eta batik bat buka eran. Jorge beti fallatu hoxe faltu izan duzaio. Tanto bukatzea, landu ondo, sakatu ikeragarri, baina bukatzea, eta gaur ikeragarri fedeekin jokatu, baina dena atea zaiokia, esateko, baina artista hundi bat bezala mugitu di pelota eta bukatu dik tantoa. Harrigarri izan de Jorgen partidue. Eta Titine berriz hasieran ondo hasi, baina geho belekutiatea eta zein ez dakila mugitu azindik, etzin espero hoi, eta lekuz kanpoa, eta geho gaina pelota dezente galduz. Eta astelenako partiduaren emozioik ez dik izan, baina gaur nahi partidu asko guzta izaten. Partida ederra izan da, zalantzarik gabe, emozio pikin bat gehiago izan balu, hobe, baina partida ederra izan da, gauza on asko eskaini dizkigulako. Eta azkenean, txapeldun haundi bat. Nik uste, orain arteko txapeletan mailarik haundienekoa hause izan duela Jorge Nagorek. Julian Retegik 4 ditu, Patxi Edugik 3, orain Jorge Nagorek beste 3. Eta guk jaun Andreok horren beste zagurtuko zaituztegu. Gogoratu, Jorge Nagore txapeldun, Titin 3, txapeldun orde 3 oso garbi zen Titinen alde, baina beste askotan bezala bateko beste irten dira gauzak. Alaxe da, alakoxea da, pilota, alakoxeak dira, pilotalekuko gauzak. Eskerrik asko zuen arretagatik eta igande arratsalde on ona pasa ezazuela. Izan ongi.